Bideo honetan ikusiko dugu notebookek eskaintzen duen beste aukera bat. Normalean, notebook programia daukagu arbel digitalekin batera, eta hor, boligrafoz idazten ditugu azalpenak eta pausu guztiak, problema baten ebazpenekoak, eta baina, etxean bertan, ez daukagu boligraforik, eta notebookek ekartzen dago matematikarako tresna berezi bat, eta tresna horren zati bat da editore potente bat, formulak editatzeko potente bat. Da, Worden agertzen den antzekoa, amengoian, baina gero agertzen dira beste aukera batzu ja prestauta, segun zer nahi dugun, guteko agertzen. Honi esker, algar animatu, azalpen oso bat, testu editable moduan, formulako lanik ez eskuz, baizik eta teklauaz idazteko. Eta, gainera, notebookek ekartzen dut beste aukera bat, eta da, elementuak aldira animatu, hau da. Aldu egin PowerPointen egiten dan antzeko gauza simplitxo bat, baina alda egin. Adibidez, hau da elementu bat, elementu hau ezaugarriak agertzen dira hemen, propietateetan, baina agertzen dira bi gauza bada, grabación de página, lehen beste batean azaldu dutena, eta hementxe animación de objetos. Oneri emon da, aldut esan, agertzeko klikatzerakoan, edo desagertzeko, edo giratzeko, edo hurbiltzeko, edo urruntzeko, PowerPointen emoten diren aukera batzuk. PowerPoint askoz potenteagoa da horretarako, baina hemen nire normalen erabiltzen dut aparecer gradualmente. Zer gertatzen da? Modu honetan, ekuazioak aldira egin, alda horretu, agertzea klikatu ahala. Eta orduan, azalpen osoa, zoiaz emoten, grabatzen duzu pantailan daukasuna, hau da, etxetik bertatik alduzu egin, eta klikatzerakoan agertzen dira nahi ditugun elementuak. Zer gertatzen da, ekuazioak ez dira elementuak, dira ekuazioak. Eta elementu horiek, ekuazioak ez dauke aukera hori egiteko. Orduan, zelan bihurtu ekuazio bat, holako elementu bat. Nik egin dutena da, elkartzen dut ekuazio bat, elemento simple batekin, alde izan zuzen bateaz, zuzen bat, propietatetan zuzen hori, izaten dut zuriz izateko, eta hori gehi ekuazioa, biak batera elkartzen dutenean, agrupar, orain, elementu hau, bai da, objeto bat, elementu bat, eta hause ja alda animatu. Lehen ekuazio bat, hause izan da ekuazio bat, ekuazioa ezin da egin. Baina hause, nik ez dut ikusten zuzen hori, azpien egon duten marratxo hori ez da ikusten, baina horri esker lortu dut animatu aldan objektu bat agertzea, elementu bat agertzea. Eta hola nik planteatzen dutez bideoak. Ez, kasu honetan, marrasteko eta kalkulatzeko sinu 0,8 daugaten angelo guztiak, markatzen dugu 0,8 nun dagoen, hemen, sinua neurtzen dela hemen, horren eitzen dugu zuzen horizontal bat kalkulatzeko zeintzu puntutan moten dan sinu 0,8 altuera, eta angeluak marrasten dira. Hemen formulak ez dut agertu, ez dira agertu, baina elementua direnez, grafikoko zuzenak eta olakoak eginez, listo. Orain, hause bai da testua ekuazioarekin idatzita dagoena, baina gehitu diot, hemen, azpilan zeo zer, kontuatzen bazara, gehitu dut amengokoarekin. Klikatzen bota hemen gainean, eskumako botoia zagatzen dira noraino gaiatzen den. Hauek biak dauz elkartuta. Nik bi ekuazio elkartzen ditu danean ere, bihurtzen da animatu aldan elementu bat. Gero, bigarren angelua zelan kalkulatzen den, eta gero, angelo kalkulatzerakoan, agertzen dira hemen biak. Hemen, formulak nahiko simpleak izan dira, beraz, hori esan izango
arrazoi bat erabiltzeko notebook, baina animazio hau lortzeko erabili dutenez, oso aukera ona izan da. Vale? Bueno, ea honekin moten dio zuen beste aukera bat edo beste bueltatxo bat notebook programa erabiltzeko bideoak egiteko, vale?